Egun on eta ongi etorri. Igandeko batzarrera. Kristau esperientzia sakona ospatzera bildu gara. Jaunaren presentziaren esperientzia, jaunarekin bat egitearen esperientzia, iganderoko eukaristiak jaunaren hitzaren entzule egiten gaitu. Eta horrela, Jesusen irakaspenak gureak egiten ditugu gure bizitza eraldatuz. Jaunak gure bizitza alda dezake, eta horrek pozez beteko gaitu. Jesusi entzuteko deia luzatuko digu gaurko liturgiak. Ospa dezagun itxaropenez beterik. Zutik, eman dezagun hasiera ospakizunari abestuaz zure aurpegi bila. Ibila abizkizu jauna, zuzaitugu argi eta salbame, zu jauna biziaren babes. Zure aurpegi bila gabizkizu jauna, zuzaitugu argi eta salbame, zu jauna biziaren babe. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Aulak eta bekatari gara senideok, baina aldi berean jangoikoaren seme alaba. Haren errukian eta barkamenean gure konfiantza jarrita eska dezagun. Jesus jauna. Jesus jauna, bihotz-urratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki gedakigula jainko guztiz altsua, eta gure bekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoiz. Hoi jainko, zure seme maiteari entzuteko esaten diguzu. Emaiozu gure espirituari zeure hitzaren janaria, gure barne begiak argiturik, zure haintza pozez ikus dezagun.
Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Genesis liburutik. Egun haietan, Jangoikoak Abraham aztertu nahi izan zuen eta honela esan zion. Abrahamek, hemen nauzu, eta Jangoikoak berari. Arrezazu Isak, han maite duzun seme bakarra, eta zoaz Moria lurraldera, eta eskain ezaiduzu erre opari. Nik esango dizudan mendi gainean. Iritsi ziren Jangoikoak esandako lekura. Abrahamek eraiki zuen aldarea eta pilatu egurra. Hartu zuen Abrahamek ezpata bere semea hiltzeko. Baina Jangoikoaren aingeruak hotzegin zion zerutik. Abraham, eta Abrahamek, hemen nauzu. Eta aingeruak, ez luza eskurik zure semearen gainera, ez egin ezer. Ikusi dut Jangoikoaren beldur zerala, ez bai didazu zure seme bakarra ere ukatu. Abrahamek begia jaso eta hari bat ikusi zuenan atzean. Adarretatik sastraka artean lotua, joan zen bada Abraham eta aharia hartu eta uraxe eskaini zuen erre opari semearen ordez. Berriz ere dei egin zion jaunaren aingeruak zerutik Abrahami, esanez, hala ni jainkoa, dio jaunak. Horrela egin duzulako, zure seme bakarra ukatu ez didazulako, bedeinkatuko zaitut, eta zure ondorengoak, zeruko izarrak eta itsas bazterreko dagoen ondarra bezain ugari egingo ditut. Eta zure ondorengoak, beren etzain hiri ateen jabe, egingo dira. Eta lurreko herri guztiak, bedeinkatuak izango dira zure ondorengoetan. Nere esana egin duzulako. Jaunak esana. Eskerra zuri, jauna. Ibiliko naiz zure aurrean, bizi direnen lur zabalean. Ibiliko naiz zure aurrean, bizi direnen lur zabalean. Zuti prestatzen gara Eberkolo Santu entzuteko Aintza Jesus zuri abestuaz. Aintza Jesus zuri beti, zuzera gure argi. Aintza Jesus zuri beti, zuzera gure argi. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin.
Markoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, hartu zituen Jesusek berekin Pedro, Santiago eta Joan, eta mendigoi batera igo zen haiekin bakarrik. Eta hiruen artean antzaldatu egin zen. Haren jantziak distiratzu zuri-zuri bihurtu ziren inungo zuritzailek zuritu ez ditzakeen bezala. Eta Elias eta Moises agertu zitzaizkien Jesusekin hizketan. Pedro mintzatu zuen orduan, eta honela esan zion Jesusi, maizu, bai ederki gaudela hemen. 3 txabola egin ditzagun, bata zuretzat, bestea Moisesentzat, eta bestea Elisasentzat. Ezekien zer esaten zuen ere, zeharo beldurrak harturik bai zeuden. Orduan, odoi bat sortu zen, eta estali egin zituen, eta odeitik ahots bat entzun zen. Hau da, nire semea, nire maitea, entzun iezaiozue. Eta halako batean, beren ingurura begiratu eta ez zuten Jesus besterik ikusi berekin. Mendetik behera jaisterakoan, ikusi zutenaren berri inori ez emateko agindu zien Jesusek, harik eta gizonaren semea hilen artetik piztu arte. Agindu hori gorde zuten, eta elkarri galdetzen zioten zer izan ote zitekeen hilen artetik pizte hori. Jaunak esan. Eskerrak zuri jauna. Zenide maiteok, gaurko evangelioak, basamortutik Tabor mendira ekarri gaitu, eta ez txango bat egitera. Jesusek, guk guztiok bezala, gure bizitzako gai ilunetan argiaren beharra sentitu zuen, eta gaur Taborrera ekarri gaitu argi esperientzia hori berarekin partekatzera. Aurreko igandean, Jesusen bizitzako unerik intimo eta zailenetako bat aurkeztu zitzaigun. Basamortua tentazioa baizen, eta Satanasek tentaldian jarri zuen esan zitzaigun. Zertaz zetzan tentazio horiek? Bere jardunaren abiaburuan, bere aitaren borondatea gauzatzerakoan, hainbat norabide eta jarduteko modu eskaintzen zitzaizkion Jesusi. Eta Jesusek orduan, tentatzailearen proposamenak baztertu zituen. Eta hasiera batean Galilean, dena izan zen arrakastatsua. Harrera ona egiten zion jendeak eta onartzen zuen Jesusek aldarrikatzen zuen erreinua. Ikasleek ere ilusioz eta ideal handiz beterik jarraitzen zioten. Hala ere, beren ekaldiaz hitz egiten hasi zenean, ukapenaz eta sufrimenduaz mintzo zitzaienean, ikasleek ez zuten hura olertu, ez da onartu ere. Pedrok haserre aurka egin zion Jesusi. Ikasleak haien artean eztabaidatzen ari ziren ea nagusia zein zen. Eta Santiago eta Joanen amak postu honenak eskatu zizkion erreinuan bere semeentzat. Honen guztiaren aurrean Jesusek segurazki zalantzak izan zituen. Bizitzeko eta jarduteko beste modu desberdin bat komenigarria zen.
Beste bide bati jarraitzeko aukera ematea, ez hain erradikala, ez hain eraginkorra, agian. Lautadan, haraneko laino artean, ezin zuen Jesusek argi ikusi, eta mendira igo zen. Jainko bere aitarekin elkarrizketa lasaia posible egin zezan, bakardearen bila, eta 3 irakasle haiek eraman zituen berarekin, premiadun eta aproposenak irudito zizkionetenak bere esperientzia elkarrekin bizitzeko. Argi bila, zihoan Jesus, eta han goian gailurrean aurkitu zuen, eta argia bere izate osoa bildu, eta itxura fisikoera ere aldatu zion argi hori. Aita jangoikoaren gandik heldu zitzaion argia, ezbairik gabe. Baina Israelen esperientziatik ere, Moisesekin, eta profeten hitzeki Eliasekin, haiengana Josuen Jesusek argibila, eta Egiptoko esklabotzatik askatasunera, herriak igarotako historia, erreferente balioko zion bere jarduerako. Jainko aitak aurreko mendeetan Israel herria askatu zuen bezala, berak ere askatuko zu herria bere garaian. Eta profeten hitza euskarri hartuko du. Haien bidez agertu baizitzaion jainkoak bere borondatea herriari. Eta bapatean hitz bihurtu zen argia. Eta aitak garbi utzi zuen zer nahi zuen eta zein bidetik. Hau da nere semea, nere maitea, entzun iezaiozue. Esango balu bezala, hauxe da bidea, jarrai iezaiozue. Ikasleek izan ere, mezua entzu zuten eta ulertzen hasi. Eta argitasun horren aurrean isiltasuna eskatu ahal izan zien Jesusek. Lezioa ikasia baitzuten, eta onartu Jesusek bazekiela nora zijoan. Haiek bada ezin zuten atzean gelditu, Jesusek aitaren nahiei jarraituko zielako amaieraino. Harik eta jangoikoaren semea hilen artetik piztu arte. Pedrok, hala ere, argazki politarekin geratu nahiko zuen. Kosta egiten zitzaion aurreko bizitzara itzultzea. Bere bizitza arruntean argiune bat aurkitua zuen izan ere, gozoa, posgarria, alaia, eta ez zuen ura alde batera utzi nahi. Baina Jesusek berriro ere mendian bera ekarriko ditu. Berriro ere betiko ibiliaren lainotan sarraraziko ditu. Berriro ere ez dute Jesus normal eta ilun ura besterik ikusiko. Eta nola ez ba, zalantzak itzuliko dira, eta unerik erabakigarrienetan ukapenak. Hala ere, mendian liuratu zituen argi ura, bizituko da Paskoren ondoren, espirituaren haize eta zuaz, eta haiek munduko mugateraino eramango gauza izango dira. Zenideok, esan bezala, une latzaietan Jesusek sentitu zuen argi premia, guk ere senti dezakegu geure bizitzako gau ilunetan. Horregatik ekarri gaitu gaur, geure berezko tabor mendira, bere argi esperientzia bera gu bizi gaitezen. Eta ez gaur bakarrik, jainkoak igandero egunero eukaristian bere hitza alarazten digu, geure bizitzako bideak argitzeko. Baina jasotako argi hori ez da guretzat gordetzekoa. Argia behar baitu gure gizarteak, gure ingurukoek argia behar dute. Eta hause da zenideok gure eginkizuna. Hause
gutako bakoitzari eskatzen zaiguna, beldurraren aurrean, konfiantza piztea eta adieraztea. Ezinaren aurrean, adorea piztea eta mantentzea. Laguntasuna piztea eta ematea behar duenari. Pobreziari aurrean solidaritatea. Besoak irekitzea, sokoratuei, atzerritarrei, babesa eskatzen duenari. Egoera mingarri eta etxi bakoitzean, piztu behar dugu senideok, bere seme-alaba xume eta behartsuenganako jainkoak duen onginaiaren argia. Eta Tabor mendiko argiak lagun diezagula guri ere, Jesusen bidean aurrera egiten. Alabedi senide. Honetan guztietan gure sinismena ezinbestekoa da. Horregatik aldarrikatuko dugu. Eta orain senideok, jangoikoaren hitza entzun eta gero dei egin diezaiogun jaunari errukia eta onginaia eskatuz. Eskaera bakoitzari kiri egin erantzungo digu. Jainkoak eman diezaigula Garizumako ehun hauek egiazko ahalegin jarreraz bizitzera. Egigun otoitz. Onbidetik urruntzen garenok, bizi gaitezela Garizuma honetan, jainkoaren semearen ahotsa entzunez. Egigun otoitz. Ondasuna dituztenei, jainkoak eskuzabaltasun jarrera eman diezaiela, eta lurreko ondasunak denon onerako ugari ditzala. Egigun otoitz. Garizumako
bihotz berritzeak ondasunekiko gure gehiegizko jarrera zuzen dezala eta gure espiritua sendotuz betirako diren ondasunetara begira jarri. Egigun otoiz. Gerrak eta beste arazo asko sufritzen ari diren herrien alde. Munduko agintariek bake bideak egiten zaila daitezela. Egigun otoitz. Jainko jauna, entzun gure erreguak eta indar gaitzazu Jesukristoren atzetik joateko, eta berarekin espero zaigun piztuera azaldu. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenideok, egin dezagun otoiz guzio batean Eliza osoaren opari jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, eskaintza honek engarbi gaitzala geure bekatutik eta santu egin ditzala zure fededunen gorputz animak, Pasko jaiak ospatzeko gauza izan daitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ikaslei bere heriotza aldez aurretik iragarri ondoren, bere distira agertu zien mendi santuan, garbi jakin zezaten, legea eta profetak ere aitorle izanik, nekaldiaren bidez sartu behar zuela piztueran. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulorak beterik dauzka zure biztirak. Oza
santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik hau nere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte. Hau denua berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramatzu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna, pizteko itxaropenean gure zenideak. Sor Jana Zubiaurre, Margarita Albizuri eta Elias Zubizarreta, hauen aurreneko urte betetzen. Eta Saturnina Unanue, Luis Lizarralde, Abelino López, Juan Azpiazu eta emazte Ana Maria Aginagalde, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel, eta seme alaba Fernando eta Sofia, Juan Miguel Aranbarri, Pedro Maria Aldalur, Koldo Odriozola, Brigida Aldalur, Imanol Larrar, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Luis Larrañaga eta emazte Mari Carmen Aldalur, Larrañaga Epelde zendian hildakoak, eta Aramendi Etxaniz zendian hildakoak. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizia iriz dezagun zure ama Maria Virgina doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, bihotz batez kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena,
atera gaitzazu jauna, gaitz guztitatik. Emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoloi bakea usten dizuet, neure bakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari batasuna, eta mundu osoari bakea. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin, emaiozue bakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuagu mai honetara deituak. Jauna, ez ezin duzu nire etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta zena.
Oharrak, horrengo astelehenean, otsailak 26, Pastoral Kontseiluko bilera izango dugu arratsaldeko 7:00. Deitua daude Kontseiluko kideak eta nahi duten pastoralkide guztiak. Zalde, horrengo ostiralean, martxoak 1, Azkoitian, Aingeru zaintzailearen eguna ospatzen dugu. Bere elizan, goizeko 11:00 emango dugu meza nagusia. Zalde, horrengo igandean, martxoak 3, San Emeterio eta Zeledonioren festa ospatzen da Martirietako elizan. Meza nagusia 11:30 izango da. Azkenik, datorren igandean martxoak 3, parrokiko meza nagusia 11:00, Donostiko gotzai ohia izan zen On Juan Mari Uriarten alde izango da. Egin dezagun otoiz. Misterio aintzagarriak hartu ditugunok eskerrak ematen dizkizugu jauna. Lur honetan gaudela ere, zeruko ondasunen jabe egin gaituzulako. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Ez dago abestirik,